Egunon, ni kontatzera noa gehien bat gazteekin egiten dugun lana. Kruzek esan duen bezala, txikiekin eta ezain txikiekin ere baditugu egitasmoak, baina honekin hasi ginen eta hau kontatzera gatoz. Orduan, asteburuetan jolas, txango eta solas da erabiltzen dugun esaldia, gutxi gora bera guztien aisialdia adierazteko edo gure esaldi eslogan modukoa. Baina berez Iseka gazte taldea sortu dugu eta hori kontatzera nator. Orduan, gazteekin hasi ginen kuadrillategi egitasmoa egiten, eta hori egitasmo hori 2 urteko egitasmoa zen, eta ikusi genuen gure realitate soziolinguistikoa ikusita beste motatako proiektu bat behar genuela, bai? Kuadrillategin planteatzen zena zen ia gehien bat kuadrilla euskaldunak lortu behar genituela, eta hor egitasmoaren baitan beraien erabilera handitu eta hobetu eta bar. Antzer gertatzen da, ez dagoela kuadrilla euskaldunik, edo oso gutxi, orduan, nolabait aldatu behar izan genuen izaera, bai? Orduan sortu genuen Iseka gazte taldea. Hori ikusten genuena zen behar genuela urtez luzatu egitasmoa eta 6 urtetan luzatu genuen. Orduan orain dago prozesu bat non gazteak DBH-ko lehenengo mailan sartzen diren eta DBH-ko 2. mailan bukatzen duten gurekin, nolabait, bukatuko mila tartean. Orduan, gure helburu orokorrak potoloena testuinguru akademikotik kanpo gazteak motibatzea euskara normalizatuan erabiltzera. Hori da gure potoloena, bai, euskara elkarte batetik sortzen da egitasmo hau, orduan hau da helbururik potoloena. Baina egia da ere, nerabeekin eta gazteekin gauden heinean, beste helburu batzuk ere behar ditugula hor jarri, ezta? Orduan, ikusita ze adin berezia den hori, gazteen garapen sozial eta pertsonalean ere lagundu, eta beharrezkoak dituzten tresnak eta eskaini, ez? Iruditzen zaigulako ere horrek ematen diola beste balore bat egitasmoari. Orduan, horrela, helburu zehatzak aztertuta, linguistikoak igual izango dira hemen gehien bat aztertuko ditugunak, hor gure realitatean gutxienez ikusten duguna da gazteek euskaraz ikasten dutela, baina gero ez dugula erreztasunik, ez jariorik egunerokotasunean erabiltzeko. Orduan, tresnak eman gazte horiei euskara era normalizatuan erabiltzera. Eta gero, lagun arteko hizkeran eta gazte hizkeran. Ze hor utxune bat dugula. Azkenean, gu ikastolan edo eskolan ikasia gara, gurasoak erdaldunak ditugu, eta kaleko hizkera hori da falta zaiguna. Orduan, tailer hauetan saiatzen gara, guzti hori lantzen modu naturalean eta ez akademikoa edo ez txapa moduan baizik, eta jolasean eta gureak egiten. Gero, garapen pertsonalaren aldetik, neskamutien arteko berdintasuna lantzen dugu, ze iruditzen zaigu beharrezkoa dela, parte hartzea eta konpromezuaren baloreak ere transmititzea garrantzitsua iruditzen zaigu, azken finean gazte hauek izango dira geroago parte hartuko dutenak herrian eta bere konpromezuarekin eragileak izango direnak, orduan, hori lantzea ere garrantzitsua da. Munduaren iparra eta hegoaren arteko ezberdintasunak ere lantzen ditugu, balore positiboa iruditzen zaigu, eta gero, aisialdi ez kontsumista eta kontsumo arduratsua ere lantzen dugu. Baita ere, sexualitate heziketa indartzea iruditzen zaigu garrantzitsua, ez bakarrik adinagatik, iruditzen zaigu gure heziketa prozesu osoan falta den zerbait dela, eta hortxe dago. Orduan, helburu guzti hauek gure baitan daude eta ekintzak egiterakoan kontutan hartzen ditugu, bai. Noa pixka bat azkar bestela ez digu denborarik emango, bale? Kontatuko dizuet pixka bat ezaugarriak. Nori zuzenduta edo, burlata eta arrabia eta uharteko gazteei, 12 eta 18 urteko gazteei zuzenduta dago. Larun batero elkartzen gara, hori da gure plana, 4:00 6:00 Urritik ekainera gutxi gora bera, ikasturtean zehar.
Eta gero egite ditugu asteburuetako kanpaldiak. Egite ditugu 3 kanpaldi urtean zehar, eta gero udako kanpaldi bat. Hori izango zen nolabait gure sarrera beraiekin. Osea, esan nahi dut 2 orduz gaudela astean beraiekin. Eragiteko, denbora eskasa dugula esan nahi dut. Baina, hortxe gaude. Taldeak, hori izango dira, bereiztutak daude adinka orduan. Txikienak dira artaburuak, DBH lehenengo eta 2. mailakoak, igual pasako dut hori. Orduan hemen gehien bat euskararen erabilera lantzen dugu eta talde izaera. Lehenengo 2 urte horietan pixka bat taldearekin identifikatuak sentitzea, Iseka gazte taldekoak direla sentitu behar dutelako, ezta? Gero, 3. eta 4. mailan paspanak dira eta jorratzen ditugu beraien intereseko gaiak. Beraiek dira protagonistak eta nolabait esatu dute ze gauza egin nahi dituzte. Eta gero baita ere aurre zaintzea lantzen dugu sexualitatearekin edo drogo menpekotasunekin edo horrelako gaiekin. Eta gero batxiller lehenengo eta 2. mailan gehiago litzateke ipurbeltzak dira hauek formazioa landu beraiekin. Berriz ere zikloa izteko eta beraiek begiraleak izatera animatzeko. Orduan egiten ditugu formazio saioak eta elkartegintza landu. Igual ez dira begiraleak izango, baina izango dira dantzako begiraleak edo izango dira malabare taldeko partaideak. Pixka bat horren arira, azken finean beraiek euskal eragileak dira momentu horretan, eta pixka bat herriko sare horretan nolabait txertatu, pertsona hori, eta ez bakarrik euskal eragilea delako, baizik eta parte hartze hori iruditzen zaigulako interesgarria. Hau metodologia da pixka bat gure fuertea, orain arte igual da orokorrean egitasmo normal baten azalpena, baina uste dugu hau gure fuertea dela. Orduan, esaten dugu 6 urtetako prozesu sistematizatua dela, pentsatua, ze egingo dugu lehenengo zikloan 2. eta 3. eta horrek ematen dio nolabaiteko sendotasun bat. Gero, ikusten dugulako ere, gure gazteek, gure inguruan ibiltzen direnak behar dutelako 6 urtetako jarraipen bat, benetan ikusteko euskararen erabileran eragina izan dugun ala ez, 2 urterekin ez dugu ezer egiten, eta baita ere 10 urterekin esan nahi dut zaila dela hau aldatzea, baina 6 urterekin gutxienez gauza batzuk gero ikusiko ditugunak aldatzen dira. Eta hori, 6 urtetako plangintza hau ere ematen du aukera erabiltzaile izatetik begirale izatera pasatzeko, ez? Eta guretzako horregia ematen dio beste puntu bat. Orduan, nolabait taldearekiko abia puntua da gazteen motivazioa eta interesa bereganatu. Gure ekintzetan ez dira apuntatuko gurasoek esan dietelako edo irakasleren bat, edo ez, beraiek erabaki behar dute etorri ala ez, beraiek ematen dute izena, sartu dute postontzian eta beraiek erabakitzen dute nolabait. Orduan, berez motivazioa beti etortzen dena motivatua dago, eta hori hasten gara erdi ongi. Gero, oinarria, talde izaera hori mantendu behar dugula 6 urtetan zehar eta indartu behar dugu. Azkenean beraiek sentitu behar dute gazte talde baten partaide direla eta beste batzuk baino hobeto pasatzen dutela eta pixka bat balore positibo guzti horiek emanez, ez? Nolabait, momentu zoriontsuak sortuz, ez? Azkenean, ikusten dugulako euskara lotu behar dugula, lehen ere komentatu da hemen mailan, euskara lotu behar dugula momentu politekin, ez bakarrik eskolako jarduerekin, ni adibidez pertsonalki da hori bizi izan dudana txikitan, ikastolan, euskaraz hitz egin, eta geroago izan da non sentiberatze hori lortu dudan, eta karo, sentiberatze hori lortzeko momentuan ez baduzu mailarik euskaraz hitz egiteko, askoz ere zailagoa da zure bizitza euskalduna bihurtu, ez? Orduan, 6 urtetako urte horietan mantentzen ditugu nolabait euskara entzuten, euskaraz jolasten, euskaraz ligatzen, euskaraz
txantxak egiten, eta bere momentuan beraien erabakia hartzeko momentua iristen denean, erraztasun gehiago izango dute. Orduan, talde izaera hori indartu behar dugu. Gero, helbururik gabeko ekintzarik ez dago, naiz eta ekintza txiki eta xumea izan helburua izango du, eta horrek ere ematen dio beste puntu bat. Eta gero gazteak dira beraien aisialdiaren protagonistak. Gu begiraleak gara, begiraleak zerbait esateko, gu gara hor ondoan gaudenak nolabait, eta noizbait mugak jartzen ditugunak, baina beraiek dira beraien aisialdiaren protagonistak, beraiek erabakitzen dute nora, noiz, zergatik, eta hori gure esku badago, noski Parisera ez gara inoiz joan kanpaldiz. Baina, aber dirua dagoen, egunen batean. Orduan, euskararekiko gure metodologia, lehen ere komentatu dut, inoiz ez dugu esaten euskaraz hitz egin behar duzu, esan dugu, lehenago, baina, baloratu dugu ez zela gauza positiboa, ez dugula horrela ibili behar. Orduan, bestaldetik, ekintzak ere euskararen erabilera indartzeko zuzenduak daude, jolasetan hitzak sartzen ditugu eta nolabait beraiek ere bere erabilera hobetzeko. Eta begiraleen erreferentzia handia dela ikusita, gu erreferente garen moduan gure bizitza euskaldun du, nolabait, eta beraiek kalean guri ikustea euskeraz, eta bar. Gehiago berritzailea da, egite ditugun ekintzak, normalean burua uzten dugu ere gauza berriak egiteko, begiraleak lotxagabeak gara ere, eta horrek ematen dio, beraiei eskatzen diogu lotxak kentzea, guk ere kendu behar dugu. Gero, egiten ditugu, adibidez, elikadura osasuntsua, praktikoki nola lantzen dugu kontsumoarena, guazen merendola osasuntsu bat egitera, adibidez. Zirikatzaileak gara, hor urarik gabe, urarekin, eta denak bustitzen gara, azken finean, Denak sartzen gara roi horretan eta momentu oso politak bizi dituzte euskeraz. Eskolatik kanpo, gurasorik gabe eta lagun artean. Denak garbitzen dugu, ardura hor badu bere puntua ere, uste dugu beraiei handiak direla sentiarazi behar ditugula, eta denak garbitzen dugu, denak egiten ditugu txandak, eta gero baita ere komentatu da, eta iruditzen zait oso importantea dela kontaktua edo afektibitatea. Azken finean hezitzailea gara, baina pertsona gara, herriko pertsona gara, ezagutzen gara, eta ez dakit, azkenean maite gara, eta horrela da, Eta beraiek ere hori sentitzen dute, eta puntu oso positiboa da guretzat. Eta gero, ebaluaketa betikoa da. Ebaluaketa jarraia egiten dugu, urtekoa, beraiek ere ebaluatzen dute programa, eta gero euskararekiko dugun neurria edo, minimoa da beraiek guri euskaraz hitz egitea. Hori da, nik usteia beraiek ulertu duten gauza bat, baina baloratzeko momentuan gehiago baloratzen dugu euskararekiko duten jarrera, eta etorkizunean izan daitezken hiztun horiek nolabait euskararekin harreman polita izate hori, benetan euskaraz hitz egitea baino beraien artean, denok dakigu zaila dela. Orduan, hori da pixka bat guk egiten duguna.